han bildutako agintariek dei egin diote etari bere jardun terrorista behin betikoz usteko. Argi utzi behar baitugu, konferentziako adierazpena nazioarteko personalidade horiena eta antolatzaileen adierazpena dela. Dagoeneko ez dago inor, ez hemen, ez Euskaditik kanpo, euskal gizarteko gehiengoak aspaldidanik eta behin eta berriz, egin duen bezala, etaren amaiera eskatzen ez duenik. Bakar-bakarrik dagoela onartzea eta behin betiko amaitu dela adieraztea besterik ez zaio geratzen etari. Etak hitz egin behar du eta pausoak eman behar ditu eta gero ikusiko dugu, baina edonola gure urratsak denok ezagutzen dute dira lehendakariak azaldu zituenak osoko bilkuran. Zerga sozietaten gaineko zergaren erreforma, ondarearen gaineko zerga eta zergen arloko iruzurrari kontrola ezartzea eta koordinazioa ezartzea. Eta baita ere harmonizazioa oso garrantzitsua da, harmonizazioa mantentzea.